kulturaz, bai, geure buruari galdetzea, gaur egungo egoeraren azterketa eskatuko dizuegu aurrenarena, baina bereziki interesatzen zaiguna da aurrera begira zer ikusten duzuen. Esaten da, etorkizuna hobesateko modurik onena dela etorkizuna aldatzea. Egiten hastea eta horrela irudikatutako hori egia bihurtzea. Ea posible den, ea gaur horretarako aukera dugu. Dinamikaz bitz esango dizuet eta ea isildu naiz. Gaur egungo egoeratik abiatuta, pentsa dezagun nolakoa izango den euskal kultura 20 urte bat. Muga bat jartzea den. Beraz jarra gaitezen, 2024 urteko azaroaren 24ean eta konta dezagun zer den, zer gertatu den 20 urte hauetan, zer gertatzea nahi dugun irudikatzeko. Guazen lehenengo ronda diagnostiko edo deitu dugun horretan diagnostiko baten raza edo izan dezaken hori egiten iruditzen baldin bazkizu. Kontrako esaten ez behi asmen jarrituko dut ordena. Baina norbaiteko gogo biziz parte hartu nahi baldin badu, batxa dezen eskua eta egin dugu. Entutatu gizu. Eta artista dizuen moduan, bizi dugun egoera, agian beste batzuetan ez dituzten hori gertatzen da, alde batetik ere bai, proiektu proiektuak garatzeko ere bai, agian antolatuak daudelako gutxinariak, musikak antolatuak daude, baina bai egungo nahasia edo leku finkori gabe askotan aurkitzen gara, ez? Gu euskal artista bezala non bokatu gure egitekoa eta kaleratzerako nik uste dut, bai importanta dela saretze hori, baina bai jarriko nukena kolokan multidisziplina arteko tasun hori. Uste dudalako saiakerak eman direla eta uste dut disziplina bakoitzak eta kolektibo bakoitzak bere beharrak dituela. Bai sortzaile hitzaren boltzan disziplina hainbatetan da sortzen dira, nik uste dut disziplina bakoitzak behar espezifiko batzuk dituela eta nik uste dut saretzea horien baitan egin behar direla. Horrek ez du esan nahi, hemen bezala galderon artean diferentziko gunik eta puntu batzuk emakumean ipini. Nik uste dut importantea dela, kolektibo bakoitzak bere beharra erantzutea, beraiek bakar. Autogestio erantzeko puntu hori bezala. Euskal kulturaren edo euskaldunok sortzen dugun kulturaren indargunerik ere igual importanteena da, nire ustetan euskaldunok daukagun nortasun. Ezken finan oso nortasun fiko eta sendoa da normalean. Eta, nire puntutik, nire sorkuntzaren puntutik, alako nortasun batek normalean fruitu originalak edo jatorrizko fruituak ematen ditu. Ez dira izaten beste kasu askotan ikusten diren estatu batuetako ez dakit nork egin duen horren kopia barat, esaten den, ez? Beste alde batetik, ikuslearen ikuspuntua ipinita bai, ikusleak nortasun hori batik badauka, herriko artistaren gara interesala izango du. Tarduan, hortzen bat, hori da, puntu hori indargunea dut, eta nire ustetan gure agurtasuna gara. Izan esan duen eran, askotan hori astoak edo iriak bezala, aurrera guaz eta kanpokaldean egona ez dugu askotan ezagutzen. Nik adibidez, neu pintore naz. Orduan, pintura euskal kulturaren barnean ahaztu zen. Egon zen, baina, gero ondira artistik ere gauzak egin dituzena, baina euskal kultura formal eta gure kulturaren barnean pintora gutxi dago. Orain, egon ziren, nire ustetan. Tarduan, ez bakarrik horretan, adibidez, kasueran ipini dute euskal dantza tradizional. Kasu, izan ditu euskal herriko dozintotikan topatu dutezke, eta piloa gainean. Baina, euskal dantza hori, pizkatera aldatu eta evoluzioetan narko egiten duen horrentzako ezagutu. Badaude, Bilbon, Gasteizen edo Donosti. Getxon, lau. Igual, talde batek, baina herritar talde batek lokal bat ireki dugulako eta bertan gertatzen delako. Baina udalaren eskutik
nik behintzat ez dut ikusten. Eta orduan hori ikusten dut hori dikotomia hori, ez? Osea, alde batetik daukagun honena da, baina beste aldetik askotan zulora gara. Nire kasuan, antzerki eta dantza munduan eta horrela, hemen orain dela 6 urte, oportunitatea ikusi nuen Italian, hemen ez neukan ezer, masterra egin nuen arte ederra, gero master bat egin nuen, hemen ez nuen ezer aurkitu, orduan Italiara joan nintzen, Australia dormia, eta niretzako baizik como, nik Euskal Herrian egon nahi dut, eta zerbait sortu jendearekin, baina arazo asko eukiditut bebai artisten artean, ez? Disiplina ezberdineko artistak gure artean ez garelako ezagutzen, esaten dut, ezagutzen gara, ez? Generazio bat dago arte derretan, ezagutzen gara, baina ez dago komunikazio hori, eta kanpoan bai ikusi duela da, musika disiplinatik etortzen dela, beste bat performance egiten duena, beste bat iluminazio kontuak diseinatzailea dela eta horrela, alde bat, momentu batean zerbait sortu dezakegu, eta bai espazioak daudelako, ez? Berlinen justu biraten zara eta izugarrizko espazioak dituzu edo zentro kulturalak doainik, horrela, ez? Eta hemen hori faltan dago ez dakit. Eta gero jaialdiak antolatzerakoan taurela, bebai diru laguntzen kontua, es como un super sacrificio. Oso zaila da, ez? Proiektu bat egitea, sin más, ez baina, ideia bat daukazu, berria, kriston proiektua, baina oso zaila gauza berriak aurrera eramatea, ez? Eta azkenean hori, disiplina asko eduki behar duzu, urtero, egoteko, aurkezteko, ez desanimatzeko, eta orduan da, como atrabaz, ez? Eta orduan hori, errestasun gutxi daudela uste dut. Eta pena bat da, ez? Hemen jende asko gaude eta asko, nik ezagutzen ditut euskaldun asko, kanpoak daudela. Normalen Europa osoan kontzentratzen dira hiri handietan kulturgintza dinamikak eta bar, eta hemen Euskal Herria edozik egunkari hartu eta daukazune herri txikietan kontzertuak, batez ere gaztetxe mugimenduari esker asko oso zaiola herri honetan, daukagu kulturgintza potente bat. Motorea daukana afektibidadea, oso garrantzitsua. Afektibidadea, maitasuna, ideologia deitzen dute beste batzuek, euskal kultura, ulertuta euskaraz egiten den kultura bezala. Naiz eta nik elkarrizketa hori ukin nuen Ramiro Pinilla defuntuarekin, eta berak esaten zidan, edo ez joke zoi. Nik esaten gino, tu eres Kafka, eres un txeko kezkero en alemán. Eta horregatik Kafkak ez dio izateari usten Txekiako ondare kulturala. Azken finean, Kafkaren literatura alemaniarra da, ez da Txekiak literatura. Arazoekin hasi da. Leku batean gaude non, 35 urtetan ez den kulturplan bat egin instituzioetatik. Ramon Zayol diseinatu zuen bat, orain dela 8 urte, erantzen ez banaiz, Euskal Kulturaren plana, horretorri zen Patxi López, Euskararen kulturplana bihurtu zuen, kulturaren Euskal plana, edo ez dakit zeitz joko bihurtu zuen, horren inguruan jarraitzen dugu, 35 urte eta instituzioetatik ez zaigu heldu ze arraio pentsatzen duten kulturari buruz. Hori izugarria da. Horri lotuta, ez dugu ahaztu behar, kultur aurrekontua gure instituzioetatik inoiz ez dela heldu urte guzti hauetan, autopista baten kilometro bat asfaltatzeko besteko dirura. Neko Lasagazpik ataraskituen datu horiek, eta oso ikusgarriak dira, ikusteko behintzat gure agintariai zer ezaien ardura, edo zer ezaien ardura izan orain artean. Eta nik horrena atzean ikusi dudana beti da kulturbidei beldurra instituzioetatik, inguru gero politiko zehatz batean bizi izan garelako. Eta dirurik ez zeukan moduan inez gauzak egiteko, beste batzua 700.000 euro ematen zitzaizkien disko bat egiteko, eta hemen irizpide politikoak pribatu dira jendeari laguntzeko eta ez laguntzeko. Eta hori da historia bat, aztu behar ez dena, alde batetik, nire ustez.
Gero nien justo nator, nire esperientzian esate batetik oso saretuta dagoen errealitate batetik dela bertsolaritza. Funtzionatzen dugu sovietikoen moduan, daukagu gure nazio erakundea, gure herrialdeko erakundeak, gure eskualdeko erakundeak, gure batzorde nazionalak, gure batzorde azpinazionalak, gure bertso eskolak, gure saretzearekin kontuz, zeren arriskuak ditu ere, saretzean berez ez da balio positibo bat. Saretze lokala, eta gaur nator garrobiko kide moduan, saretze lokala bai interesatzen zait, gehiago iruditzen zait, sanoagoa, lotuagoa, kulturgileekin, bestela gestore elkarteak sortzen dira. Eta gertaturekin ez baita egote arte plastikoen elkarte bat, eta elkarte horretan ganean dabilen kide bat ere ez izatea margolaria. Ez pentsatu denik egin gauza arraroa, kontu zibil behar dugu, saretzen garenean, zer izaten diogun, etikura sovietiko horiek sortzen baditugu, arrisku handiak sortzen dira euren artean. Nik falta botatzen dut ere inbertsioa pertsonengan, agian benepatu ditudan arrazoiengatik izango da. Euskalgintza eta kulturgintza ez da bereizten, nik jarretzen dut ez da, bertsolaritza Alemanian sortutako disiplina bat izango balitz, gaur egun bertsolaristiken, funken izeneko konservatorio modukoak publiko genituzkera arautuak eta bere titulazioekin eta bat. Baina oraindik ere gure politikari zein ez buruan sartzen oso ondo zer den kulturgintza, zer den euskalgintza, eta nahazten dituzten ez dela, ezin dugu aurrera egin, neurri handi batean. Gero, bienvenido Mr. Marshall efektuaren menpe gaude, nire ustez batez ere hispanofoniarekiko daukagun gehiagizko menpekotasunagatik telebistan ikusten dudan batez ere, nola hispanofoniako ereduan errepikatzen dizkiguten behin eta berriz, eta bienvenido Mr. Marshall hori dinot, hemen kenduta igual bertsolaritza libratzen gara, zorionez, eta gorez, euskaraz bertsolaririk munduko beste dozen lekutan. Ez dugu joan beharrik ezakit nora, gero bueltatzeko egunen batean, esateko, egonez Groenlandian, orduan balio duzu. Ez, baina egiten dut lehen egiten nuen gauza bera, baina lehen gauza Groenlandian. Horrela ikusten dut, arazo handi bat, eta hori bai psikologiko eruditzen zaidara, da bienvenido Mr. Marshall, eta gatoz apur bat, Europatik kanpo egon ginen, eta diktadura bat, egon zan eta bat, gure buruetan sartzen da, edo kanpora goazela, tradizioa handiko gauza bat Euskal Herrian ere, zizoi batean Salamankara egon behar zen, hori guinan behar duzu estatu batetara, edo Europara, eta baten du bestela, ez ere inor, zoran labur, hori patuko nuke, eta beste gauza bat, unibertsitateak euskal kulturaren arteko dibortzio izugarria. Izugarria da, nola unibertsitateak euskal kulturari dedikatzen diona, hori ere ikusten bat gaur zergatik dagoen unibertsitate bat mendi batean, lehioan, ez? Oso argi dago, unibertsitate hori egin zuen jendeak ez zuela nahi, jendea bere komunikazio izaterik, eta dugu kontatzen da izazierako gaira, baina unibertsitatearen da beste gai bat mingarri. Are txarragoa da gaur egun gertatzen ari dena, gaur egun non zenbait herrialdetan bebai politikagintza koloreak aldatu duten, kudeaketa jarraitzen du izaten nolabait esan dezakegu inertziazkoa, eta horrekoek egiten zutenaren jarraipen baten moduan, salbuespen. Zer daukagu gure alde? Batez ere sortzaile, nire burua sortzaile txikitza dauka, herri mugimenduak eta instituzioetatik kanpo herri honetan jardun duten sortzaile, antolatzaile, eta sare guzti horrek eman diogun bultzada, bai gaztetxeek, bai gazte mugimenduak, eta beste erabatzutako espazioak, zeintzuek eman diguten aukera gure lanak aurkeztu ahal izateko. Gaur egun bai, diru laguntzen kontua bai musika batez ere, Freik esan duen bezala, 6.000 euro disko baterako, baina inkluso kontzertu edo musikaren inguruko jaialdi handi bat antolatzeko ere, zer nolako dirutxak mugitzen diren, eta ez precisamente euskal taldeak bultzatzen. Hau da, diru publikoaz, euskal kultura bultzatzeko erabili beharko zen diru publiko horretaz, aberazten ari diren, bai Euskal Herriko zenbait promotora eta enpresa, eta gero, nola ez, Euskal Herritik kanpo datozen musikatalde mega famatu guzti horiek, ez? Adibidez, kultura orokorrean edo musika ikusten dugu gauza guztientzat edo eskuragarria izan behar dana. Orduan, horregatik gure autua edo izan da beti musika modu libre baten kaleratzearena, ez dugu hau da beti ere sareetan edo internet bidez egongo dalako
edonork entzuteko moduan, hori delako bai gure helburua, ez bakarrik talde bezala diru hori ez dugulako ikusten hain zilegi edo, ondo dator diru hori jasotzea salmentetatik eta hola, baina benetan nahi duguna da edatzea, eta ez bakarrik edatzea gure musika delako eta baizik eta bai ikuspegi azkenean euskarazko musika delako eta ikuspegi orokorrago baten, ez? Horren dituela bai, Taupak elkarteko kidea gara, hain zuzen ere hor zehozer batzen baitu sortzaile guztiei eta hor bai esparru guztietakoak, ez bakarrik musikariak, dalako sorkuntza modu edo lizentziali gabe edo lizentziali horren bidez edo kaleratzen ditugulako bai, eta orduan hor bai ikusten da denon artean edo danok elkarrekin egin dezakegula indar gehiago multxo hori edo gorkak aipatu duen bezala betiko amar horiek edo beti joera hori dagoela batzuen gana jotzeko edo lan, guztien artean zarata pizkat egiteko eta esateko Euskal Herrian sortzaile piloa daude. Nire aipatuko genuke bai, edabideetan bai zelan tratatzen da, batez ere generazio berriak edo ematen zaien tratua edo batez ere edabide garrantzitsuenetan edo batzuek bai AITB-ren kasuan adibidez publikoa izan da eta hola, zer nolako jarrera daukan euskal kulturarekiko, euskal taldeekiko eta euskal talde berriekiko, hau da, relebo generazional hori edo ez dutela ahalbidetzen eta orduan, hortik bai azkenean elkarte bertatik bai, talde bakarra izan beharrean edo guztien artean pizkat eragin ahal izateko kultura maila horretan eta ez dagoenez hildo orokorrik Euskal Herri mailan bai sortzaile ezberdinak behartu behar ginela batez ere ideologia edo pentsakera antzerakoak geneukana aritze esan duen moduan elkarri laguntzeko azkenean saretzen ez bagara ondino okerra izango da. Eta ikusita, 15 urtetan esan duen moduan Fredi ez dagoela inongo hildorik ez alan da guztiz ere horren beste sortzaile ibiltzea aurrera atera nahian, ez dakit da ikusi gehiago moduka, ez? Ni ez dut uste ITBek egiten ari dena ez dakienik zer egiten ari den, berak bultzatzen du programa estilo batzuk telebistan, ipintzen du musika saioa konkretuki batzuk, bai, badaude euskal sortzaileak, ematen da hemen Euskal Herrian musika behintzat egiten dela pop rock, da aska, da listo. Ez dagoela beste estilorik, eta ez daukatela gainera lekurik, helarazten duten mesua ez den beste edoze mesu. Ni kontatuko izatenan ere iritzia, euskarakoak interneten ze presentzia dauken, adibidez, kontutan izan dena adibidez, Wikipedia bera, egin batean kultura kontsideratu daiteken, edo erikara kontsideratuko nuke. Eta gehien bat kontutan izan da euskaraz ze hizkuntza beste hizkuntza askokin konparatuta ze tamaina daukan. Arlo horretatik, bai badaukala, Wikipedia mailan adibidez, izugarrizko indarra daukala. Eta gero, beste toki batzuetan izugarrizko indarra daukala. Horrek ez du esan nahi, guztiz autokonplazientek izan behar degunik, eta horrekin nahiko egin dugu hori esatea. Arraitu behar dugu horretan, buruken. Indargune bezala ikusten dugu, gure inguruan gutxienez, badagoela mugimendu bat, ez? Badagoela jendea gauzak egin nahi dituena. Badagoela, ez dakit tradizionalki zinea, baliabide asko eskatzen dituen arte bat da, ez? Baina, krisiarekin uste dut badagoela kontzientziazio bat ezin dela horrela ekoiztu. Eta uste badagoela, edo sortzen ari dela, belaunaldi berri bat jende gaztearena, zeinak, ekoizten bide berri batzuk bilatzen dituen, eta zentzu horretan badagoela mugimendu bat. Jende gazte asko dagoela, gauzak egiten, baliabide gutxirekin, baina horrek ez du esan nahi prekarizazio bat dagoela, baizik eta ekoizten moduak aldatzen ari direla, ez? Eta zentzu horretan, iruditzen zaigu hori indar bat dela, eta badagoela Donostian adibidez, duela urte, baina mugimendu kultural indartsuago eta badagoela hor, belaunaldi berri bat, ekoizten modu berri batzu asmatu dituenak, eta horrekin bat ere lenguai berri bat lantzen ari dena, ez? Eta hori indar bat egiten zaigu.
Gero bai, erakunde publikoaren eskutik, ikusi entzunezkoetan, nahiz eta diru laguntza murriztu diren badaude diru laguntza desente, eta hori mantentzea, zer positiboa, ez dela aldatzen dugu. Horrekin batera, eta guretzako bere alde honak eta txarrak erakusten dituen beste politika bat edo, da Euskararen aldekoa, ez? Euskararen aldeko diru laguntza asko daude ere, adibidez, festival mordoa daude, euskarako zinema bultzatzen dutenak eta baina guretzako edo gure ikuspuntutik badaka horrek bere alde txarra eta da euskerazko lan horien alde nola berezko ikusentzunezko lenguaiaren balorea nola jaisten duen, ez? Eta gainetik jartzen den euskera. Adibidez niri, harrigarria iruditzen zait, telebista euskaldun bat egotea eta bertan zaburra jartzea. Niretzako hori horrek ez daka balio hori, euskarazko telebista bat egitzea, baina realitiak jartzea, niretzako kontra esan bat, aritzera minoria linguistiko bat defendatzen, baina bidean aritzera kontsumorako produktu batzuk sortzen eta lenguai amerikarrak eta globalizatzaileak erabiltzen, niretzako horrek ez daka zentzurik. Arazo bat ere ikusten dugula, hezkuntzan adibidez kulturari ez zaiola balore bat ematen. Eta hezkuntza dagoela zuzendua produkziorako. Eta horrek egiten du aldi berean gizartean balorerik ez ematea kulturari eta jendeak pentsatzea, kulturan edo artean inbertitzea dirua botatzea dela, ez? Eta hori ikusten dugu zerbait oso arriskutsua bezala. Gure alune nagusian guztiela ez dugu estatu. Ez daukagula linketa instituzio indartu batu kultura hori babestuko duena, sustatuko duena eta animatuko duena. Horren aurrean ordea, indagunea, zuek komentatu, zuek bai laborategiak, bai gaztetxeak, bai oinarri sozialari, komunidade zendu daukagula. Defenterrepen kasuna oso ikusten da, ez? Instituzioen babes gutxi dauka horrek, baina puntu duz bezalako ekimen bat sortzen da, gizarten sortzen da, herria sortzen du, ez? Eta behin ja indargun hori daukagula, zuk ez duen hibridazio bat ematea, ez? Hibridazio hori emateko benetan identitate referentoiek indartu den bat dira. Ez dela hibridatu beharrean ordezkatu egin ditugu. Ez baldin baditu euskarazko edo euskal kulturaren inguruko referenteak, pelikulak, serieak, Facebooken adibidez beste batzuk hartuko ditugu eta esan ditugu izpide, paramion pelikulak, beste serie batzuk ez. Nik ikateak indotuta puntutxu bat eta da aldatu dira ez, eta batez bezabalkunderako horrek aukera asko moten da ez. Kontua zer da, nik behintzat ikustotena da, hori momentuan nagusiz dira zela oso globalizatuta dozen plataforma bat, eta plataforma horietan erreferentzialtasuna lortzia euskal kulturak oso zaila da. Euskal tube bat sortu zanean, altzan izan gauza batzutarako angeratu zen, ez da gizena denbora egiteagon paunez, ez da? Pelikulak inbarnean zen, plataforma asko, filmin bat, bestelakoak egon lehikez, hor euskal produzioak erreferentzialtasun bat lortzia oso zaila da, ez? Orduan, sortu ezian, badok bat adibidez izanek bideo horretan tresnetako bat, baina ikaten kasuan, zailtasun hori da ez, itxaso erraldoi horretan erreferentzialtasuna eta kontsumitzaileak eta publikoak berak hasiera batetik argietuko hauen ondoko zen eduki horiek, hori oso zaila guztu, ez da. Eta beste puntu bat uste dut oso garrantzitsua da, aipatu da pixka bat, eta da, uste dut orokorra da, hemen Euskal Herrian gertatzen da, baina orokorrian ikusi dut kontu bat, eta uste dut eventualizazioa da. Eta nik nahi nuke sinistu ondinoko Euskal gaztie, publiko gaztiak nortasun bat baukola treikua, baina iruditzen dut gero eta gutxia daukola eta galtzen bau jasera horretatik. Eventualizazioa iruditzen da, on guztizak eta gazte guztizak, evento masibuaren txakurren mugura ikintza hori. Nik uste dut Euskal Hiztunek nahi dela euskarazko sorkuntza produktuak kontsumitu, ni egia da herri oso euskaldun batekin atorrela, 95% euskalduna den herri batekoa naiz, Oiartzuarra naiz, eta azkeneko hilabetean bi pelikola zeuden euskaraz, eta herri guztia lau urtean zinemara joan ez denare bai, fundala sarraza gara ikustea, eta loreak ikustea. Eta nik
uste dut sormen maila handia da herri bat dela Euskal Herria, eta gaina gauzak aldate altuagoa dakaten gauzak sortzen ditugula. Baina gero bai itzalok eta bai noan komentatu dezuten, uste dut askorak kanpokoa egotatzen diogula errua, kanpoko mehatxoiek eta badaude, eta eguka ezinak dira, baina batzuan barruan ebai guk gionek mehatxo handiak sortzen dizkiogu gure kulturari eta gure arlo kulturaldoari. Batetikan, uste dut ditugula politiko batzuk eta erakunde batzuk, ados nabaren aipatu denakin, kultura bosta solatzaienak, eta bestetikan uste dut konplejo handia ditugula. Eta etiketatu dugula euskal kultura, molde oso jakin batzukin, arlo oso zehatz batzukin, eta asko kostatzen digula tradizio horiek gainditzea. Euskal kultura, hizkuntza da, lokarria, hizkuntza da, horretan definitzeko dituena, berez. Adibide argia Durango kasopia. Niko horatzo dela auto batzu Durangoko soko zara, zalantzan jartzen zara edo debatitzen zara, ean aurkeztu behar zerien produktuak soilik euskara sortutakoak izan behar ziren edo ez. Eta azken urtietan ez hori guztiz diruditu da, ez estitzen. Eta bada, hau da, esaten badaoz, euskal horrek kontrako eraginak asko ekiala bezala hori kentzia, ez beti hanpatzi eta hori nabarmentzen egintzia positibo izan ditzatekela, hori desagertzeko argi euki beharko ditzateke zer da, ez daukagun itxardiak beti nabarmendu beharko da. Hori da, espada askan eta guzturtietan hori argitu edo bizkan bideratu, ez du nekezen gogu. Hori bintzat oso argi daukat, Durango diruditu dela, merkantilizazioak irabazi du borroka eta irabaziko du beti. Enpresa batek ez eta madizu, hemen dauzka 800 kaja, hartuko dira bai ala bai, laizter ikusiko ditugu zutokoak txinos. Horregatik, segun elkarrein, bere estrategiak nondik bideratzen dituen ikusiko ditugu, eta gainera nire ez txartu iruditzen, azken fitean gu daukagu abantaia bat. Gara herri elebidun praktiko bat, hori oso leko gutxitan ematen da. Suitzarrak ere, bakoitzak hitz egiten du bere kantoiko hizkuntza, oso gutxi dakite italiano eta alemana. Italiano egiten dute eta suitzo germaniarrek germanos. Guk hizkuntza egiten dugu edo hiru. Horrek ez du esan nahi Durangon ez ditudanik nahi inglesezko liburuak edo gaztelaniazko liburuak edo beste topaketa bat egin behar gara. Nik uste dut, bai euskal kultura, euskaraz egiten den kultura dela, baina askotan, bestela Kafka oso da idazle txekiar bat, baina dago literatura Alemanian sartuta, ez dago literatura txekiarrean sartuta. Eta arte bizualak orduan non kokatzen ditugu, ez dira euskal kultura eta noiz ez, ez dakit, ez hori nik uste kodigoetan dagoela kontua, sortzea kodigo sistema bat Euskal Herrian euskal publikoak ulertuko duena. Baina ez bakarrik hizkuntza probalarekin, kodigo batzuk sortu behar dira, bai antzerkian edo arte bizualetan edo literaturan edo ez dakit behar, ez? Sortu joango dira. Hartu edozein komunikabidearen euskal eleberri baten kritikia edo pelikula batena edo disko batena edo hartu danak, suposatu euskara esatartzen diren disko danak ez dira zela maila aldetik edo eduki aldetik edo artistikoki danak erditik gorakoak, ez da, 5 puntorik 10erakoak. Eta bataz beste dukataten gauzuz, eguniko lareta magosta da oso, medio horretan, ez? Eta hori bada, guztot bada aztertzeko kontu bat. Nahiago dute hori, letra danak ondo ikastea, kolore danak ondo ikastea, zuk barruan dekasuna ateratzea da. Eta nik uste dut hor dagoela arazo handia. Eta hortik ikusten dut kritika falta dela. Nola kritikatuko duzu, zure barneko ezberdin gauzu errespetatzen. Ez delako egokide. Nik marrazkia txartu egiten badut, nik plastikan ez nintzen onak, orain pintorena. Eta plastikan onak zirenak, orain abokatu eta zaiz erosti, baina ez dira pintore. Orduan, plastikasko irakasle gertatu zen. Nire ustez klabea edukiak dira. Nire ustez, nire estrategia edo nire gura bintzatez da sarean egotea euskeraz, movida pilo bat. Ez, da, dauzenak onak izatea. Edo erakargarriak izatea, eguneko 80 batean edo eguneko 70 batean. Diru publikoa jarri behar dela horretarako eta sortzaileak bultzatu eta ez industria puntuala, baizik eta sortzaileak zuzenean, ez? Baina, nik uste alde batetik diru laguntzaileek sormen horretan laguntzen duela, baina aldi berean gizarteak ongi ikustea
bai, sortzen den hori eta baita mota honetako diru laguntzak. Ze azken finean, Mariak esan duen moduan, alde batetan, Galizian lortu dutena da, belaunaldi berri bat sortzea, beraien zinema lenguai bat sortzea, eta bestetik gizarte galiziarrak ongi ikustea eta harro sentitzea beraien sormen kulturalarekiko edo. Claro, balantza batean zer nahiago du. Jendeak los 40 entzutea, eta inolako euskarazko edukirik ez entzutea, edo gaztean euskarazko lautan entzutea, eta gainera ez dakit zen beste talde. Hor dago niri sortzen diren barne eztabaida bat, ez? Osea, benetazko lorpen bat da, 20.000 entzule euskarazko, entzule gazte berez euskarazko errati bat entzuten egotea. Bai, zer entruke? Ez dakit. Claro, hor, gure elkartean dago Maixa, beneko orain eteben dagoena eta berak esaten du. Beraiek musika elektronika egiten dute eta noizbait, agentu dira bebaio, pintzatzen, berak kolaboratzen du bai Radio Euskadien eta zer dut gizan barra dela Caballo de Troya, ez? Usartu barra dela beraiek, ez? Patrol de Troya esadidez, ez? Noda sartu barra dela eta euskarazko elektronika aldarrikatu eta, claro, hori da, Caballo de Troya sartzen ari da San Mamés barrian, haundi batean. Orduan oso zaila da. Kultur politika bat edo kulturatze politika bat beharko litzatekeela, baino itxura guztien arabera gaur egun dauzkan kontsumeak ez dira saski hori egiteko egokiena. Diru publikoak funtzio batu eta behar bada, ez du zertan izan behar orain arte diru publikoari eman zaion funtzioa. Finantzatu, espektakulua edo finantzatu, entregagarria, ez da? Biziketan gehiago sortu behar den sormenari eman behar zaion tokian, formazioa, prestakuntzan eta ingurune egoki bat, ekosistema egoki bat sortzen, hor bai izan dezakela botere publikoak esku hartzea garrantzitsu bat, eta hortik aurrera gizarteak ontzat hartuko du, prestigiatuta egongo delako konsumitu egingo duela pentsari netzako. Balio, beste ideia bat aipatu da, askotan, besteek ekoizpen eskuten zerbait produzitu behar dugu guk horrek emango digulako balio erantxea eta aukerak behintzat badaude gainak. Uarte txiki-txikitsuak, baino gehiago kultur, estrategia orokorrago baten barruan kokatuta baldin badago behintzat. Prestigiatzeak izan dezake ez izorratu gutxienez, bandatuko gintza, eta gero hortik aurrera etor daitezke beste elementu batzuk. Hezkuntza gakoa da, hezkuntza bere zentzurik zabainean, hezkuntzatik gero bestelako ondorioak ere badatoz, hezkuntzak egin duen inbertsioa gero benetan balio behar izan du gainerako kate maila guztietan, eta ez da hori gaur egun gertatzen, eta lege politika horretatik edo kultur politika horretatik bestelako gauza batzuk ere egin daitezke. Hemen aipatu da lege babesa, izan daitezena kuotak, izan daitezena sustapena, bestelako lan eta bizi baldintzak ematea sortzaileei edo. Edabidek papera ere askotan aipatu da, eta oso ikuspegi humanistikotik pertsonetan inbertitu. Pertsonak direlako azkenean sortzaileak. Gero, industria etorriko da, baldin eta sortzailerik baldin badago, ez badago alperrik industria ez. Ikaten inguruan ere izan dugu, eztabaida, aukera batzuk ikusten dira, jakina, oraindik egin gabe dagoen eztabaida baten, eta zenbait kultura adierazpideetan behintzat hori argitarapenean nabarmen ikusten da, ez dagoela oraindik garbi zein izango den kontsumo eredua etorkizunean eta beraz oraindik egiten diren apustuak, apustu dira, oraindik ez da garbi.